Ah, Arratsaldeon entzule guztiei, ongi etorri Iturramako irratsaio honetara. Gaur, egunero bezala, gonbidatu bat dugu. Badakizue, hemendik jende asko pasa dela, denetarik, abeslariak, Maritan ere bezala, aktoresak, Mario Casas bezalakoa, eta gaurko honetan bi anai-arrebak ekarri ditugu. Maria eta Pako Leon. Pako telefonoz deituko dugu, galdera batzuk egiteko. Pako ezin izan datorri hondartzan dagoelako porretan. Zort handia du honek, orain korekurrela abestiarekin utziko zaituztegu. Hementxe gaude berriro entzule maitiak, orain Mariarekin gaude. Maria, entzun dugun abestia zure telesaio berriaren abestia da. Nola lortu zuen nuen konekularainen telesaio Sandra papera? Asko kostatzen zitzaizu lortzea. Beno, kasualitatez lortu nuen papera. Lagun batek telesaio berri bat egin behar zutela esan ziren, eta barregarria gainera. Niri txikitatik telesaio barregarriak interpretatzea gustuko izan dudanez kastinera aurkeztu nintzen eta hartu egin ninduten. Zure azken pelikulan Lago Dormidarekin sari asko irabazi dituzu. Zer nolako esperientzia izan duzu? Oso esperientzia polita izan da pelikula horrena. Beno, ez dakizu zen nolako jarreak bota genituen pelikulan zehar. Oroitzen naizela, anekdota bat dut. Azkeneko rodajea zen, eta ni berandu iritsi nintzenez, azkenean entsaio behertu zen. Ez dakizu zen nolako bronka bota zidaten. Azkenean hurrengo astean egin genuen rodajea. Postora ez ba, 2006an telesaietan lan egiten hasi zinen. Txikitatik guztoko hasi nuen telebistan lan egitea. Buf, nik uste amaren tripan egoenetik. Jaja, txikitan telebistako jendea ikusten nuenean, beraiek egiten zutena egitea zen nire ametsa. Zure anaiarekin aida lan egin zenuen. Zure anaia ondo lan egiten duela uste duzu? Ondo, primera lan egiten duela uste du. Nire anaia beti izan da jarraitu dudan pertsona. Berarekin lan egitea oso gustukoa izan dut. Beno, Maria, eskerrik asko etortzeagatik. Orain, zure anaia deituko dugu galdera batzuk egiteko. Kaixo, Pako, edo Luis nahiago duzun bezala. Beno, zer modu zokorretan esarak ezatuko ez da? Bikain, eskerrik asko galdetzagatik. Ez dakizu zer olako beroa egiten duen. Pako, 2005an aida lan egiten hasi zinen. Oso gustukoa duzu ez da? Bestela zinen horren beste denbora ez da? Bai, horrela da. Oso gustukoa dut. Batez ere, oso barregarria delako. Gainera nire papera antzestea gustuko dut duen bizitzarengatik. 25 urtekin telebista lan egiten hasi zinen. Oso nazarelako izango zenuke horren gazte lan egiteko hasteko? Nahiko gazte hasi nintzen baina, horrek ez du esan nahi izugarria izatea. Beste gabe lan egin dudalan nagoen lekura iristeko, bai hori. Aidan, arrakasta handia izan duzu. Zenbat urtez jarraituko duela uste duzu? Beno, hori espero dugu bai. Arrakasta handia izan duten esaio hasieratik. Gainera, orain jende gehiago ikusten ari da. Beno, aida alde batera utzita dakigunez, Madagaskar pelikulan Lehoiaren ahotsa jarri zenion. Nolako esperientzia izan da horren beste arrakasta izan duen pelikula bati ahotsa jartzea? Esperientzia bikaina izan zen. Gainera, horri esker nire emaztea ezagutu nuen. Beno, espero dut nire azkeneako ahots doblajea ez izatea. Beno, Pako, oso gusturaz gaude zurekin hitz egiten. Baina joan behar dugu, mila esker zure denboraren parteen bat emateagatik. Agur eta ondo pasoko horretan. Beno, agur, eskerrik asko zuei deitzagatik, eta musu handi bat. Ja?